Dona Maria bentako aizalu zuriaga. Egunon. Egunon, Dona Maria eta ondo zaude? osan da. Gaurko kapituluan, hau da, bakizue, telesailoa bezala eta gaurko A ber. kapituluan daukaguna da, gure postontzi! A ver. Bagizue, txorieneabildua.itb.comen daukazuela aukera bidaltzeko guri zerbait. Eta bidaldi dizkigu Jare Gartzia Goikotxeak, Ondarra Bitagak, txokolatezko trufak. Eta nik uste hau Matxini gustoko zaiola. Lorea da aizearen aizpa. Hementxe Matxin zaintzen ari dena. Emango diogu Matxinia gustatzen zaion txokolatea. Baina ez geha joango berarekin, ez geha joango zu joan. Bestela dena joaten geha eta gero hasten da hor, gelditzen da. Ez dezu txokolatea nahi, Matxin? Lotxatu egiten da. Lotxatu da. Ama bezala. Gaur zer kozinatuko dugu? Nik uste orain hasiko gara rollito batzukin. Que rollito. Bai. Beraz, ezta? Bai. Guazen.